Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur urtarriak 8 asteazkena bi elkarrizketa berri izango ditugu. Alde batetik, Mikel Mundinanorekin konektatuko gara, Saretik datorrena. Sarek larunbat honetan Bilbon manifestazioa antolatu du euskal presoen eskubideak aldarrikatzeko eta honen inguruan hitz egingo gaitu. Beste alde batetik, Josetxo Goia musikariarekin egongo gara hizketan. Josetxok Zabaldika laukotea eratu du eta igande honetan Lesakan emanaldia egingo dute eta honen inguruan hitz egitera dator. Baina honekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukiarekin. Gaurko efemerideak ikusiko ditugu orain. Gaurko egun batean, 1937an AEB-tako kongresuak Espainiako gudara materiala saltzea debekatu zuen. Urte batzuk geroago, 1971ko urtarrilaren 8an, itxialdia hasi zuten Iruñeko Eaton Iberika enpresako langileek. Produkzioaren etenaldi partziala egotzi eta soldata hobekuntzak eskatu zituzten, eta barnean era guztietako asanbladak eta hitzaldiak antolatu zituzten, besteren artean. Egun berean, baina 1980ko urtarrilaren 8an, Ana Teresa Berroeta 19 urteko gaztearen gorpua aurkitu zuten Loiun. Bortxatu eta labankadaka hil zuten. Hiltzaileak Batallon Basko Espainol eskuin muturreko kideak izan ziren, hedabideetan aldarrikatu zutenez. 80ko hamarkadan Euskal Herrian egin zituzten bahiketa eta bortxaketa ugarietan lehena izan zen. Ez da inoiz inor epaitua izan krimen honengatik. Eta bukatzeko 2016. Urtean, Euskaldunen ahalduntze kolektiboan ekimen mugarria abiatu zuten Donostiako Egia auzoan. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, Nafarroak 6.702 pertsona ditu buruko nahasmendu larria duela diagnostikatuta. Kaltetuei 33%ko desgaitasuna aitortzen zaie. Elkarkidek kolektiboak lana lotzeko dituen arazoak aipatu ditu. Erakundeak laguntza eskatu du fundazio gisa jarraitzeko. Argazki nagusian, aglomerazioa atzo Lamorea merkataritza guneko eskailera mekanikoetan. Titularrean, merkealdien eizan. Egungintzaren sektoreko eskaintzak dira bezero gehien erakartzen dituztenak. Hori koloreko berrietan, alde batetik Osasunak Javi Martinez ere legatu du. Beste alde batetik, Barsak xota kanporatu du kopatik. Jarraian, Unai Beroiz argazkilaria Tokion saritua izan da. Gainera, Benito Lertxundiren hitzetan, esan ohi da ez dok 13 heldutasun bat bazegoela, baina oso gazteak ginen guztiak. Ezkerreko berrian, lurrikara batek gutxienez 127 hildako eragin ditu Tibeten. Eskuineko berrietan, alde batetik BSH-ko batzordeak zuzendaritzarekin duen bilerara joan nahi du. Beste alde batetik, Gorenak 18 urteko kartzela zigorra berretsi du Atarrabian egindako krimen batengatik. Jarraian, gutxieneko errenten estaldura Nafarroan eta EAEn estatuko altuenak. Gainera, Joko Aretoek 100 kaleratze kalkulatu dituzte foru dekretu berriagatik. Azkenik, 130.000 lagun baino gehiago joan ziren Gabonetako ekitaldietara Iruñean. Diario de Navarraren titular nagusian, Nafarroan gripearen epidemiaren gailurra 2 aste barru izatea espero da. Kasuak ugarituz doaz Gabonetako jaiak hasi zirenetik. Argazki nagusian, beherapen handien aldiaren hasiera ofizialak elikatzen zituen atzo Iruñeko erdialdeko kaleak. Titularrean, merkealdiek ez dute indarra galtzen. Giro bikaina saltokietan salmenten 30% internet bidez egiten den arren. Eskuineko berrietan, alde batetik Nafarroako joko lokalen ordutegiaren murrizketa zalantzan jarri dute. Beste alde batetik, sabotajeak HTaren dastatzeetan, Aralar mendilerroan. Jarraian, bi baroi erregionalek alde egin eta Sánchezen planak urratu dituzte. Goiko berrietan, batetik 40 urte dira hotzak Nafarroa blokeatu zuela.
Bestetik, Julia Navarroren ustetan demokraziak hauskorrak dira. Bukatzeko, Javi Martinezek Osasuna utzi eta Eibarrek fitxatu du. Gararen titular nagusian, hainbat hamarkadatako sufrimendua Bilbon zigilatzeko deia egin du Sarek. Presoen eskubideen aldarrikapenak eta biktima guztien errespetua eskatzeak markatuko dute larunbateko mobilizazioa. Argazki nagusian, Barakaldoko udalerrian egindako manifestazioaren une bat dugu. Titularrean, Barakaldoko azken hilketa matxistari gaitzespen irmoa. Joan den astean, Barakaldon jasotako hilketa matxista gaitzetsi dute udalerrian bertan zein Euskal Herriko zenbait txokoetan. Erdiko Berrian langile bat hilda Baskonia Alabeseko obretan. Eskuineko Berrietan, alde batetik zona tentsionatuak izendatzeko protokoloa aldatzeko eskatu diote lakuari. Beste alde batetik Lakuako gobernuko arrantza zuzendaria den Leandro Azkueren hitzetan, Ondarroako portua izango da gehien sufrituko duena kuota berriekin. Jarraian, FNren sortzailea eta Frantziako eskuin muturreko erreferentea hilda. Amaitzeko mitoaroaren eskaintza zabaldu du Zetakek ilunben bidata berri jarrita. Berriaren argazki nagusian, argitan talde feministak deitutako elkarrateratzea atzo Barakaldon. Titularrean, Arbuioa indarkeria matxistari. Nazkatuta, nekatuta eta haserre agertu dira Barakaldoko hilketa salatzeko elkarretaratzean. Titular nagusian, konfrontazioaren ondorio guztiak behin betiko ixteko eskatuko dute Bilbon. Euskal presoen eskubideen alde Sarek deitutako manifestazioa larunbatean egingo dute, Kasillatik Bilboko udaletxera. Erdiko Berrian, Jean-Marie Le Pen dugu. Titularrean, Jean-Marie Le Pen hilda. Fronte Nazionala Frantziako eskuin muturreko alderdiaren sortzaileak 96 urte zituen. Eskuineko Berrietan, alde batetik, garraio publikoa doain dute 12 urtetik beherakoek Araban eta Otsailetik Bizkaian eta Gipuzkoan ere bai. Beste alde batetik, lantegia noiz itxiko zain, BSH-ko langileek Osasuna lehenetsiko dute produkzioaren gainetik. Gainera, langile bat hilda Gasteizen urteko lehenengoa. Bukatzeko, Goiko Berrian, EHUko irakaslea den Amaia Alvarez Uria dugu. Honen hitzetan, emakume idazleen lana beti izan da isildua, ez zaio baliorik eman. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, Peio Reparazen hitzetan, guztiz unkituta gaude Donostiako kontzertuari jendeak gaur eman dion erantzunarekin. Emanaldi bakarra izan behar zuena 3 bilakatu da. Asteburuan Iruñan emandako mitoaroa erakustaldiaren ondoren Zetakek irailean emanen duen Auztilen biraren azken kontzerturako sarrerak egunean bertan agortu dira. Eskuineko Berrietan, Goikoan nutrizionista den Ane Azkonaren hitzetan, hidratazioa gomendagarria da egunotan gehiegikeriei aurre egiteko. Dietetatik aldendu eta elikadura osasuntsua izateko ohitura hartzea ezinbestekoa dela adierazi du Ane Azkona nutrizionistak. Denboran mantendu ahal izateko dietak ez dira onuragarriak, murriztatzaileak eta zurrunak direlako. Aukera hobea da osasuntsu jatea. Behekoan, Baztango Osasun Plataformako Ilargi Zumagarraren ustetan, osasun etxean dagozkigun mediko guztiak nahi ditugu. Baztango Osasun Plataformak deituta elkarretaratzea eginen dute gaur Elizondoko osasun etxearen aurrean. Irailetik hutsuneak dituzte osasun arretan mediku faltagatik. Osasun publiko duina galde egiten ari dira. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Milkel Mundinanorekin gaude, saretik datorrena. Kaixo, zer moduz? Kaixo, bueno, ongi esan Marko, azkeneko ukituekin eta larunbateko manifari begira. Ez dakienarentzat eta testuinguruan jartzeko, azaldu ezakizu pixkat noiz jaio zen sare, zergatik, helbururekin. Bai, sare 2014 garren urtean sortu zen, justo orain dela 10 urte pasatxo, eta testuinguru zehatz batean sortu zen, ez? Preso ieslari eta deportatuen eskubideen alde nolabait lanean ari ziren hainbat erakunderen kriminalizazioaren eta legez kanpoko ustearen ondorioz, nolabait ere beharrezkoa zen konponbidearen bidean eta preso ieslari eta deportatuen etxeratzaren inguruan lanean ariko zen
mugimendu berri bat sortzea, ez? Sentsibilitate ezberdinetako herritarrez osatzeko asmoarekin. Uste genuelako, eta gaur egun ere oraindikan uste dugulako, nolabait ere jendarte anitzari zegokiola konponbidearen norabide horretan bultza egitea, ez? Beharrezkoa zen kale aktibazio eta ezberdinen arteko harremanei begira nolabaiteko mugimendu bat, ez? Eta garai hartako testuingurua aintzat hartuz ere bai, labur esan dezakegu, eta erakundeak bere jarduna amaitutzat eman eta 3 urtera sortu zela sare, helburu argi batekin, eta goian aipatu dudan bezala, preso ieslari eta deportatuen eskubideen alde lan egitea, eta herri honetan urtetako gatazka eta violentzia garaiak atzean utzi nolabait, eta elkarbizitza eta bake justo baten estenatokia lortzea, ez? Giza eskubidea, konponbidea eta bakea aldarrikatzen genituen sortu ginenean, eta oraindik zorritxarrez, eta zorritxarrez esan behar dut, hemen gaude, ez? Helburuetatik gertuago nahi baldin bada, baina oraindikan helburuetara iritsi gabe, ez? Eta, urte desente pasa dira. Zer nolako bilakaera izan du sarek urteetan zehar, eta, ze lorpen izan ditu? Azken batean mugimendu guztiak bezala, sare herritarra pixkanaka ehuntzen eta saretzen joan den mugimendu bat dela esan dezakegu, ez? Ezberdinen artean zubiak eraikitzen ahalegindu dena, eta gero aipatu dudan bezala, kale aktibazio hori begira ere bai, Euskal Herriko jendartearen gehiengo batek ere gure aldarrikapenekin bat egin duena, ez? Jendeartearen gehiengo horrek esaten dugunean, ari gara alderdi, sindikatu eta eragile ezberdinetaz, ez? Eta, nik uste dut, gehiengo horrek eman digu babesa azken 10 urte hauetan, eta horiei babesarekin, baina esango nuke, baina batez ere milaka eta milaka herritarren babesarekin egin duela sarek aurrera, ez? Hori bai, sortu ginenean, desagertzeko sortu ginen azken batean, ez? Eta desagertzen ez bagara, horrek esan nahiko du, oraindikan helburuetara ere ez garela iritsi, ez? Baina, bestalde ere esan nahiko nuke igual, nahiko genukena baino askoz motelago, baina ari garela urrats garrantzitsuak ematen azkeneko 2 urteetan, etapak betetzen goaz, pixkanaka bada ere, azken 2 urteetan gainera, nik uste dut oso urrats garrantzitsua eta adierazgarriak eman direla, esaten dugulako, ez? Ez oso aspaldi, utzi genituen atzean sakabanak eta politikak, eta haiek eragiten zituzten nolabaiteko eskubide urraketa horiek, isolamendu ziegak, lehen graduan, hau da, baldintza gogorrenetan mantentzea presoak zigorrak oso hori bete arte, eta berriki gainera igual ere bai, aipatu daitekena da, ez? Nolabait ere blokeoari eta krispazioari eusten tematzen diren hoien aurrean ere, beste garaipen txiki bat ere izan dugula presoen eskubideen alde, ez? Eta bukatu da nolabait ere beste estatu batean zigorrak aintzatez hartzearena, ez? Bukatu da, orain dela urrian jakin genuen bezala, bukatu da nolabait presoek jasan behar izan duten bidegabekeria eta zentzugabekeria juridiko nagusietako bat, ez? Esandakoa, bagoaz, pixkanaka, etapak itxiz, baina oraindikan badugu zeregina. Eta helburuei dagokionez, ze puntutan aurkitzen gara zer geratzen da oraindik lortzeko? Geratzen dena da, salbuespena indargabetu eta presoak eskubidea izatea, etxerako bide hori egin ahal izateko, ez? Azken batean, salbuespen neurri horiek indargabetzen ez diren bitartean, hemen orain oztopoak egongo dira, etxeratze prozesu hori aurrera eraman ahal izateko, ez? Eta, uste dugu, beharrezkoa dela, konponbide bat ematea, nahi baldin badugu, hori, ekuaziotik kendu azken batean, sufrimendua eragiten duten arazoak oraindikan eta konpondu gabe daudenak, ez? Eta horrelako arazoa berriro ez gertatzeko, sarek zer egiten du? Egiten duena da alduena, ez? Baina egiten duena da lan azken batean, guk sare, elkargune nazional bateko kide ezberdinek osatzen dugu elkargune nazionala, eta hor pixka bat hartzen ditugu erabakiak eta hartzen ditugu bideak, ez? Baina, orokorrean gure zeregina zein den argi dago, ez? Eta da nolabaiterako salaketa egitea lehenik eta behin, salbuespen neurriak hor daudelako, eta horrek oztopoz betetzen duelako euskal presoen etxeratze prozesua, hori bat, eta gero bestetik salaketa hortaz aparte, gure zeregina bada kale aktibazioa, ez? Jendartearen aktibazioa, nolabait ere uste dugulako jendartearen aktibazio horrek ere bultza dezakeela guk planteatzen dugun norabide horretan, ez? Uste dugu badela garaia, badela ordua, behin betiko preso ieslari eta deportatuen auzia izteko,
eta horrek suposatzen du gatazkak utzi dituen ondorio guztiak itxi behar direla, ez? Eta zentzu horretan preso iheslari eta deportatuen auziarekin batera argi dago kontutan hartu behar dugun beste gauz da, herri honetan sufritu duten violentzia guztien biktimak errespetua ere merezi dutela, ez? Eta nola egiten duzue gazteengan hurbiltzeko, hauek kontzientziatzeko, igual ez dutelako egoera lehenengo pertsonan bizi? Bueno, nik uste dut galdera garrantzitsua dela, ez, egitekoa, eta, bueno, erantzuteko ere bai nik uste dut, ez. Gaur egungo gazteriak egia esan, zuk aipatu duzun bezala, eta salbuespen ez du gatazka garai gordinura ezagutu, ez, guk ezagutu izan dugun bezala, ez. Pentsa gainera, ez, etak, lehen esan dut, baina etak 2011 urtean utzi zuen bere jarduna, ez. Eta gaur egungo gaztek, bueno, nik uste dut ulertu behar dutena da, konpondu gabeko auzi bat dagoela konpontzeko, konpondu egin behar dela eta konpondu egin behar dugula guztion artean, behar bat dela nire ustez herri honentzat ekuaziotik sufrimendua kendu, eta beraz preso iheslari eta deportaturik gabeko etorkizun baldortzea, eta denok aterako garela garaile gainera uste dut, gizarte aterako dela garaile, eta nire ustez gure herrian sufritu dugun gatazkaren ondorio guztiak isteko eta bukatzeko garaia denean, hori ere barneratu behar dute gaur egungo gazteek, ez? Bueno, guk beti esan dugu iraganeko belaunaldiei zor diegula, baina batez ere nik uste dut etorkizuneko belaunaldiei utzi behar diegula guk gure aurrekoengandik edo jaso genuena, baina hobea izango den gizarte bat, bai? Hortaz, nik uste dut badutela gazteek ere zeregina, eta bueno, nik gonbidatuko nituzke hemendikan ere bai, beraien aletxoa ere jartzea, azken batean ez dugulako errepikatu nahi, eta herri honek aurrera egin nahi duelako, ez? Eta normalean nolakoa da jasotzen duzuen harrera, gazteen partetik? Bueno, nik uste dute ona esango nuke, baina zuk aipatu duzun zalantza horrekin beti, ez? Nik uste dut zaila dela hemen gaur egungo gazteria guztia aintzat hartzea eta horrengana iristea zaila dela. Azken batean ere ulertu behar da, nolabait ere gazteak sentitu dezakeelako, beraiekin ez doan zerbait dela, ez? Baina kontua da oraindikan ondorioak badituela gure gizartean, eta ondorio horiek gizartean dauden bitartean gazteria ere bai horren parte dela, ez? Eta konponbide horren parte izan behar dela, soluzio horren parte izan behar dela. Hortaz, pixkanaka, baina nik uste dut euskal gazteriak ere bai, gaur egungo gazteriak ere barneratu behar duela, hemen denon artean egin behar dugula aurrera, eta denon artean konpondu behar ditugula konpondu gabekoak, ez? Eta gero, nola egiten duzu sareren partetik presoak edo preso ohiak gizartean integratzeko? Bueno, gehien bat gizarteari begira eta sare ez da presoen gizarteratzeari begira arduratzen den erakunde bat, ez? Etxerat elkartea da euskal presoen senideen elkartea nolabait, eta bera da arduratzen dena preso hauen asistentzia juridiko, mediku eta abarretaz, ez? Hortaz aparte ere bai, harrera elkartea dago, nolabait zigorra bete eta espetxetik ateratzean, eta oraindik nolabait zigorra betetzen, baina erdi askatasunean dauden presoen asistentziaz arduratzen dena, pertsona horiek gizartean nolabait ere txertatzeko beharrezkoa duten laguntza eskaintzen dutenak, bai? Eta gero ezin aipatu gabe utzi, herri eta auzo ezberdinetan sortzen diren laguntza sareak eta ere badaudela, ez? Bestelako erakundetatik, eta guk ez dugu deus jasotzen, ez? Eta aipatu dugun bezala, larun batean Bilbon egingo duzue manifestazioa, zeintzuk dira manifestazio honetarako aldarrikapenak? Leloak dion bezala, ez, behin betiko konponbidea, elkarbizitza eta bakea aldarrikatuko ditugu Bilboko kaleetan, eta nagusiki lagun batean preso iheslari eta deportatuen etxeratzea, ez. Mobilizazioaren alderdi teknikoak ere azaldu dituzu, zeintzuk dira hauek? Azken batean horrelako manifestazio batek eskatzen du antolakuntza maila bat, jende asko, milaka eta milaka herritar izango direlako Bilboko kaletan, eta horrek nola nahi, eta hala beharrez eskatzen duelako antolaketa txukun bat, ez? Hortaz, 450 voluntario artean mobilizatuko ditugu, manifestazioaren segurtasunaz, trafikoaz, diru eskeaz, eta halako ekitaldi jendetsu batek eskatzen dituen edo dakartzan guztia arduratzeko nolabait, ez? Eta gero aipatu goizetik eta batez ere Bilboko aldezarrean
bueno, festa giroa egonen dela, trikitilaria, dultzaineroak, erraldoiak eta buruandoiak izango direla, eta azken batean, bueno, aldarrikapena eta festa uztartuko ditugula, ez? Eta, bueno, azkenik gero ja, arratsaldeko 7 bostetan, manifestazioa abiatuko da lakasillatik, eta udaletxean bukatuko da, ez? Bertan ekitaldia, abeslariak, eta azken hitzartzea edo izanen da. Eta zergatik aukeratu zue aldarrikapena eta festa bateratzea? Bueno, eta zergatik ez? Sareren hainbat ekitalitan uztartu izan dugu aldarrikapena eta festa, eta uste dugu gainera uztartu daitezkela, ez? Urteroko Bilboko mobilizazioa gainera nik uste dut mugarri bat beti izan du dela, eta beti uztartu dela festa eta aldarrikapena, jendeak ja, bueno, pues ohitura dauka, eta jendeak ere horrela bizi du, ez? Hortaz, zergatik ez, nik uste dut aldarrikatu dezakegula irripar batekin. Eta parte hartze handia espero da, ezta, alderdi eta kolektiboi dagokienez? Hola aurre ikusten dugu, ez? Hainbat alderdi, elkarte, eta, bueno, esparru eta inguru geografiko ezberdinetako profesional eta kultura ezberdinetako hainbat norbanako izanen dira, alderdiak, sindikatuak, hainbat eta hainbat elkarte, eta, bueno, hasiko banitza zerrendatzen, luze joko luke, ez? Baina, bueno, bai, uste dugu etorri behar den ordezkaritza handia dela, Kataluniatik ere bai ordezkaritza zabala egonen da, Euskal Herritik ere bai noski, eta gero norbanako askoren gonbidapena, baietza ere jasoa du dagoeneko. Eta jendearen harrera nola aurre ikusten duzue? Bueno, guk esango genukena da garrantzitsua dela momentua, ez? Eta ez dugu zalantzarik berriz eren, nik usteet, milaka eta milaka izango garela Bilboko kaleetan elkartuko garenak, ez? Momentu garrantzitsuan gaudela errepikatu nahi dut, ulertu behar du jendeak momentu garrantzitsuan gaudela, eta behin betiko aldarrikatzeko unean gaudela, ez? Hortaz, momentu itxaropentsu horri begira, nik uste dut Euskal Jendarteak erantzungo duela, ez daukat zalantzarik, eta berriz ere milaka eta milaka izango garela. Eta zerbait antolatu duzue Euskal Herriko puntu ezberdinetatik Bilbora joan ahal izateko? Bueno, hori urterokoa da, urtero hamarnaka, dozenaka autobus antolatzen dira herri eta eskualde ezberdinetatik, eta orain ere hortan ariko dira herri eta eskualdetan, autobusak antolatuz, bueno, jakinda ere bai beste modu batez ere jende juten dela, kotxez juten dela, trenez juten dela, hortaz, bueno, bai, pixkanaka herri guztietan antolatzen ari dira bakoitza nola Bilbora joan, eta bueno, alde horretatik gure aurre ikuspena bada, berriz ere milaka eta milaka izango garela Bilboko kaleetan. Gero, bizunkada nazionala izeneko ekimena aurrera eraman duzue, zer da, hau azaldu dezakezu? Bueno, azken batean sare erakundeen diru laguntza oso gutxirekin lan egiten duen elkarte bada, sarekiden laguntzen eta antolatzen ditugun ekitaldi eta manifestazioetan egiten dugu nolabaiteko diru eskeen bidez egiten du aurrera, bai. Baina argi dago ere bai baliabideak behar ditugula gure lana egiten jarraitu ahal izateko, eta horregatik jartzen dugu martxan bizunketa nazionala ekimena, ez? Nolabait ere euskal gizarteari gure lana egiten jarraitu ahal izateko, beharrezkoa den laguntza ekonomikoa eskatzeko. Hola, argi eta garbi, ez? Ekimen honekin azken batean gainera edozein herritarrek lagundu ahal izango du, manifestazioan parte hartu edo ez, eta, bueno, manifestazioa baino egun batzuk lehenago atzo hasi ginen ja bizunketa ekimen honekin, eta manifestazioa bukatu eta egun batzuk ondoren arte mantenduko dugu ekimena, eta hortaz jendea animatu bere ekarpena egitea, beharrezkoa dugu eta. Eta non aurkitu dezakegu informazioa zenbakia bizuma egin ahal izateko? Bueno, sare.eus webgunean egongo da, eta bestela baita ere ari gara herriz herri, WhatsAppez eta sare sozialetan ere bai, sareko sare sozialetan eta badaude, nolabait ere bizunketa nazional hori ekarpena egiteko irizpideak. Eta, bueno, zer da larun bataz espero duzuena? Bueno, aipatu dizudana, ez? Nik uste dut jendetza, behin betiko, konponbidea, elkarbizitza eta bakea aldarrikatuz, berriz ere argazki izugarri bat izanen dela, adieraziko duena nolabait euskal jendartearen gehiengoak urte luzez aldarrikatu duena, oraindikan lortzeko dagoena, baina gertuago duguna, ez? Eta hori bada, preso islari eta deportaturik gabeko herri bat, nolabait atzean utziko dituena iraganeko nolabaiteko hemen egon diren eskubide urraketa guztiak eta aurrera begiratuz, eta beti ere
gatazka honek utzi dituen biktima guzti horiek ere bai errespetatuz, aurrera egin behar duen herri baten argazkia ikusiko dugu berriz ere larun batean. Berriz ere mugarria izango da, eta larun batetik aurrera ere bai jarraitu beharko dugu lanean, nahi baldin badugu benetan, larun batean aldarrikatuko duguna egi bihurtu, ez? Eta hori azken batean, bada konponbidea, bada behin betiko, ez? Uste dugulako gainera, Euskal Gizarteak baduela gatazkaren ondorioak nolabait ere zigilatzeko, legitimidadea edo zilegitasuna, ez? Badugula nolabaiteko eskubidea aldarrikatzeko behin betiko bukatu daitezen gatazkak utzi dituen ondorio guzti horiek. Hortaz, jendetza espero dut, jendartea gonbidatzen dut hemendikan, eta larun batean ikusiko gara. Mikel, ja bukatzeko, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun? Nik uste dut nahiko esan dudala, ez? Jendea animatu, gogoratu, oraindikan ere bai, datuak igual ez ditugu elaman, baina datu batzuk ere garrantzitsua da jakitea ze egoeretan gauden, ez? Eta igual, esan behar dena da motivazio politikoko 3 deportatu, 16 ieslari eta 125 euskal preso daudela, eta oraindikan hori bada kopuru garrantzitsu bat, oraindikan kopuru horren atzean sufrimendu eta eskubide urraketa asko daude, eta ezin garela erlajatu, ez? Nik uste dute bagaudela nahi baldin bada azkeneko aldapan, edo azkeneko saiakera horretan, eta benetan guztion artean lortu behar dugu honi konponbide bat ematea. Mikel, zuri beti bezala eskerrak eman, gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik, eta gonbidapena luzatzen dugu, jendea animatzen den larun batean Bilbora hurbiltzera, eta hori, mil esker, eta ea zer moduz joaten den. Eskerrik asko zuei. Ondo segi, agur. Agur. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, asteazkena, hego-mendebaldeko haizeak gogor joko du eta hori izango da eguneko gauzarik esanguratsuena. Batez ere goizean, eguneko boladarik gogorrenak espero ditugunean eta mendebaldean. Zeruan hodeitza aldakorra izango da. Dena den, hodei gehiago pilatuko da egunaren erdialdeko orduetan eta euri pixka bat egin dezake han-hemenka, euria txikia eta gutxi. Temperatura maximoak gradu pare bat igoko dira. Ostegunean hego haizearekin jarraituko dugu eta euri pixka bat egingo du eguerdi partean eta arratsaldeko lehen orduetan. Goizaldean, goizean goiz eta azken orduetan hodeitza saretuta egongo da. Baina eguerdi inguruan eta arratsaldean goibelago egongo da eta euria egingo du, batez ere ipar isurialdean. Haizeak hego-mendebaldetik joko du, tarteka traba eginez. Egunaren erdialdeko orduetan mendebaldetik finkatuko da eta arratsaldean baretu egingo da. Gauean hego-mendebaldetik joko du berriro ere. Temperaturan ez da aldaketa handirik izango, baina Kantauri isurialdean pixka bat jaitsiko dira maximoak. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Jotsetxo Goiarekin gaude, musikariarekin. Kaixo, zer moduz? Kaixo, ongi, eta zuek? Ongi baita ere. Larun bat honetan Lesakan kontzertua duzue, Zabaldika laukote moduan, ez da? Bai eta ez da larun bata, da igandea, helduden datorren igandean, urtarrilak 12an. Eta, horrekin hasi baino lehen, kontatu iguzu pixkat zure ibilbide musikala, noiz hasi zinen, zergatik? Nire ibilbide musikala, ez dakit, kuantitatiboki mintzatuz, aski luzea da. Baditut, 10 disko, 10 produzio, eta beti saxo jole bezala, eta sortzaile moduan ere. Eta, hor badara matzat, ez dakit, 30 urte, hortxe, 20 piko urte, ez dakit, ez dut oraindik zehatz-mehatz zenbatu, ez? Baina, hori, azkeneko lan hau, el Cuarteto Zabaldika laukotea, da, hain zuzen ere, datorren igandean Lesakan eginen duguna, ez? Eta laukote
hori, zertan den, zuek eta entzulegoak jakin dezan, bakara hiru abots, hiru gizonezko abots, tenor bat, bigarren tenor bat, baritonoa, eta gero nik saxoarekin. Eta hori da pixka bat, hori egitura edo eginen dugun taldearen ikurra edo, ez? Eta zergatik Zabaldikako laukotea, nondik dator izena? Bueno, Zabaldika oso izen politia beti iruditu zait, hori alde batetik, gero bertzalde batetik ni behin Zabaldikan izan du nintzen, eta bertako Zabaldika izena duen herriska horretara joan nintzen, eta hor bada eliz bat, eta eliz horretako kanpaia, baditu 650 urte, agian Nafarroan edo Euskal Herrian den kanpairik zaharrena edo zaharrenetakoa. Eta horrek nolabait ere unkitu ninduen, haunitz, arront, eta hortik, hasi nintzen, edo horrek eragin ninduen nolabait ere, hori Zabaldika izena hori kanpaia dela eta tokia aski miresgarria baita, hori izen hori aukeratzeko, ez? Hori pixka bat historia modukoa du. Eta, Zabaldikako laukotea proposamen musikal berria da, ezta? Zergatik erabaki zenuten elkartzea edo haueratzea? Zergatik, ez dakit, zergatik aukeratu nuen hori, musikalki beti nik banuen interes handia do jakin mina nola gerta zitekeen hiru abots, kasu honetan hiru gizonezko abots, gehi saxoarekin, ez? Eta, hori hasi ginen entsaioekin eta bernola geldi ote zitekeen, gustokoa izan zitzaigun eta estrenatu egin nuen, eta hor ari gara bidean, ja izan du gara zenbait tokitan, aratunat, eta hori datorren igande honetan, hori lesakako zita, itzordua, musika ordua, hobeki erranda. Eta horretik ezagutzen zineten, elkarrekin jo izan duzue? Bai, erren nahi duzu musikariok elkar ezagutzen ote genuen, bai, nik ezagutzen nuen, ezagutzen nuen, hori hiru kantarietako bat ezagutu egin nuen, edo ezagutzen nuen, izan ere, eta ezagutzen nuen kantari horren bidez, bertze bi kantariak etorri zirenez, eta horra ja laukotea egin genuen. Osea, 3 gehi bat, hori da. Eta ze musika mota izan duzuzuk zure ibilbidean zehar, eta ze musika mota joko duzue laukotean? Kritikoek erraten duten moduan, nik egiten dudan musika, nolabait ere jazz estetika arlo horretan kokaturikoa litzateke, ez? Baita nuevas musikaz, edo musika berri arlo horretan ere kokaliteke, edo bertze batzuk halako fusio bat erraten dute dela, eta, Zabaldikako hori proposamen musikal hau, ez dakit nik, hori zaila dut nik nire burua edo musikalki hitz eginez, Zabaldikakoa zertan denez. Hori hoberena da, belateko tunela pasatu, iruñarrak direnak eta arata joan eta entzun. Eta nor berak errenen du ze musika edo ze estiloa da. Hor erren dezagun fusio bat, bada koral moduko musika tradizional hori, ez, koruetan eta ereserkietan entzun ohi duguna, gehi saxoa, beraz, aski gauza heterodoxoa eta diferentia, ez? Hortxe. Eta 10 kantaz osatua dago, ze kontatzen duzue kanta hauetan?
Bueno, pues kanta horietan, gehien batean, testuei dagokienez, bada ezaugarri bat, klasikoa dena, betidanik eta beti eta bihar ere beti emanen dena, eta hau da, amodioa eta desamodioa, ez? El amor y el desamor, beti erromantiko plan horretan gabiltza nola baitere, ez? Ez dugu oso mezu sakonik, ez? Hori hitzetan eta beraz, badira kanta tradizionalak hartu ditudanak, nik gero bertzen modu batetana egiteko, eta kanta tradizional horiek nik hartu ditudanak, hor tekstoak errespetatu egin dira, ez? Eta teksto horik oso erromantikoak dira, ez? Hori importantena, laukote horretan, pues da azken funtsen da musika, ez? Nola egiten dugun, nola kontatzen eta nola kantatzen dugun. Bueno, kantatu haiek, nik ez dut kantatzen. Nik saxoa jotzen dut, nik kantatzen hobe dut ez kantatzia. Bertzenaz, euria, elurra eta kaskabarra etorriko zaigu. Eta zuek sortuak dira kantak? Bai, gehien batean, nik sortuak, gero badira zenbait estandarrak edo betidaniko kantak, hola nik hartu ditudanak, eta gero hori konponketa eta arreglola diferentziak egin ditudanak, eta errendezagun errepertorioa nagusiki ni autorea bezala ikusten duten nere burua. Bai. Nagusiki oroar, ez? Eta kanta hauetan erlijioa eta profanoa batu duzu, ez da? Nola da posible? Bueno, pues batzuk erlijiosoak dira, bertze batzuk erlijiosoak ez dira, errepertorioa ez du erlijiozio puntu hori, ez, bat ere, bi kantetan eda ez ezik, bertze gainerako kantuetan ez da erlijio mezurik. Beraz, hori, dena dela, bueno, guk jotzen dugularik eta kantatzen dugularik, guk badugu geure espiritualitatea, gure erlijiozioa partikularra eta ez dakit zerura do infernura joanen garen, baina, bueno, ez gara jangoikoa goresten ari, ez da errepertorioak ez du hori agintzen edo ez du hori erraten, ez da gure mezua. Eta kantak eratzerako momentuan, publiko konkretu batean pentsatu duzu? Ez, publikoa hemen publiko guztiaren txata. Ez da publiko konkretu baten dako eginiko musika, baizik eta jende guztien dako, baita 3-5 urteko mutiko neskatien dako, edo zaharren dako ere, oso irekia da. Gero ja bakoitzaren belarriek zer erreten duten, hori da bertze mundu bat, nik kontrolatu egiten ez dudana, zorionez. Eta laukote moduan emanaldirik egin duzu da? Bai, egin dugu badaramatzagu 6 kontzertu, ja egin ditu, bueno, lesakakoarekin eta 6. kontzertu izanen da. Eta hor segitzen dugu, kontzertu gehiagorik ote datorkigun, bueno, hor ari gara bidean. Eta hitzartuak dituzu etorkizunean, baten bat hortik? Barkatu? Hitzartuak dituzue kontzertu gehiago? Ez, oraindik ez. Hitzak erabili ditugu zenbait kultur teknikarekin, baina oraindik hitz horiek ez dira benetan hartu, beraz ez dut
ez dut edatzen ahal, hori izan genituzkeen kontzertuak, oraindik ezin dut arra. Baina, bueno, hortxari gara, badira zenbait posibilitate. Eta momentuz, jendearen harrera, zer moduz? Bueno, ongi, jendea kontent. Kuriosoa da, ez? Jendea normalean ez baita ohitua, hori 3 kantari eta saxo batekin, ez? Jendea pixkot halako harrera normala ez dena, ez? Baina, bueno, ordu beteko kontzertua da, eta azkenean jendea txaloka, gustora, eta, bueno, nik txaloak ez ditut entzun egiten normalean, nik aurpegiak ikusi. Gorputz hizkuntza hori baita azken futxean egiazkoa. Eta nik hori aurpegiak eta ikusi jendearena, eta nahi nuke pentsatu jendea kontent eta pozik eta gustora hartu duela kontzertua. Eta esan bezala, igandean, egingo zuen kontzertua Lesakan, ze ordutan izango da, eta non? Bai, kontzertua izanen da Lesakan, datorren igandean, urtarrilak 12an, arratsaldeko 6etan, eta izanen da bertako Arriondo izeneko kulturgunean, edo kulturetxean, edo ezakin nola, bai. Eta, bueno, zer da honetaz espero duzuena? Arrakasta handia, ez dakit. Bueno, guk espero duguna da jendea kontent izatea, guk geure emozioak musikari bezala transmititu egiten ditugu, eta beti nolabait ere borondate horretan, ez? Geure emozioak eta nolabait ere helarazi jendeari, ez? Eta, bueno, hori espero dugu, jendea kontent izaitea eta belada ona pasatzea horre Lesakan ikusiko dugu. Bueno, Josetxo, ja bukatzeko, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun, edo jendeari zerbait esan? Ez, jaketan urtarrilan gauden, urte berri on, eta mila esker haunitz, hori ni kontaktatzeagatik, hori besterik ez, eta osasuna guzien dako. Bueno, mila esker gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik, eta ea zer moz doan kontzertua, hemendik gonbidapena luzatzen dugu. Holaxe, eskerrik asko. Zuri, agur. Bale, agur. Gaurkoz hau izan da dena, bihar osteguna itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Arratsalde ona pasa, agur. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.